Beraz, Durango nagertzen naz, Jesutxetan urte bi egin nituen, aprego inarte. Eta gero, unibertsitatera, 76an suposatzen dut. Eta hor bai, azten naz, sartzen naiz, nire anai nagusi bat zuzen bidea egiten egin zuena, ogurako berbada maitxuta, zan, gaiko ikasleen borroketan eta mobidetan zartuta ja, eta gero ez eben amaitxu zorrenan ebliko zentaka, Javi Salaberria emezti. Eta beraren gandik hasi nintzen pixka bat, sozialismoa, marxismoa, eta ez tekizarra dakin hor, horietaz entzute. Eta hor nire lehenengo urteetan, borroka, sindikala edo langile borroka ere nahiko bizirik eban, pilpilean, ez da egin baina fetxe horietan, 2006an edo zazpixan, Laminados Ibandazeko greba luzia, 6 hilabete edo greba edo, ez da hitor, 2006, 2007 urtxe, beraz, Bilbo pilpilean zegoen. Bestalde, 75ean, zeu, orduko sindikato vertikala, irakasleen sindikato... Estudiantes universitarios. Estudiantes universitarios. Martin Villa izan zen horren buru. Eta hori pila, bederatzen eta eta bostean uste dut desegin zutela. Eta orduan hasi izan, sindikatos demokratikos olako deitzen zen bosketak eta hauteskunde egiten ziren, nahi zuenak aurkezten zen, eta eintzen zen fakultadeko taldia. Ikasleen zuzendari zailan hori batetan ezateko. Movida guztixek eta zuzentzen zituzten, eta sanpoladak ez dakiz erna. Izugarri zen. Grebak guzti. Beraz, pilpilean zegoen. Eta hor, ni hor ja, nire naia zer bat ez dakizar, berbada beraien taldean eta pixka bat sartu nintzen. Orduan itxen genituen, orduan guztiz klandestinua zen hori, gogoratzen dut batzar batzuk elixaren baten eta ez dakizar, eta